Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Kibisat enpresako langilea eta arduraduna den Lander Sagasetarekin egonen gara, bera kontatuko dugu pixka bat, aurtengo zer nolako uzta heldu den, bai Kibietan eta Sagastietan. Eta bueno, gero ere badakigu, udaberria momentu kritikoa izaten da, landaketa guzti hauentzat, ea nola joan den ere udaberria, komentatuko digu ondotikan, albaita aritzaren atala izanen dugu, eta gurekin aritz aparizio teknikariak, batipat jeizte prozesuak, behietan duen garrantziaz solastuko zaigu, eta zenbat gomendio emango dizkigu, eta azkenik saioari amaiera emateko, gurekin Mire Meoki izanen dugu, bera baztango teknikaria dugu, hondakin teknikaria, eta berak organikoparen inguruan komentatuko digu, aurtengo baldintzak nola diren, eta batipat ze antolatu duten. Saioaren hasieran esan dugun bezala, oraingo honetan Lander Sagasetarekin gaude, badakizue berak, orain dela urte kuadrilla bat, Kibisat enpresa familiarra jarri zuela martxan, eta bueno, urte asko Kibitan arituta gero, ja Lander diversifikatu zenuten ere sagarranduetara ere, eta momentuan ekologikoan horre hitzen zaite buru belarri, eta hasteko Lander Kibiekin hasiko gara, hemen gaude Kibi plantazione baten barruan. Eta bueno, esaten aldugu ez, zorionez etapa kritikoa izan duen azken urte hauetan ez, horma dela medio, izotza dela medio loraldian, pasatu dugula eta momentuan niko kontent ez. Aurten ja garai honetan beste irriparre batekin gaude, egia esan positibo ikusten dugu etorkizuna, aurten ja suertez, nik uste aurtengo Kibi kanpaina salbatu dugun izotza konturretan, ja fetxa hauetan, ja ez dugu ezagutzen hemen behintzat izotzarik, eta, bueno, pasa ditugu aurten ere, gaba pare bat, hortxe aste santuko ilargi beteko gaba horretan jetxi zuen, 0 ingurura temperatura, baina, bueno, 0tik etzen jetxi eta hortan geratu zen asuntua, eta gaineroko eguntan temperatura hobeak izan duziran, eta, bueno, aste bat izan dugu, hor pixkat kritiko xamarra, baina salbatu genuen, eta aurten pixkat prestatu ginen, izotzan kontra defenditzeko, antihelada ez dugu finka guzitan, baina batzutan martxan jarri genuen, gaba horretan martxan jartzeko lana izan du genuen, baina bueno, egia esan ura zen izoztu ere, 0tik betxietzen jetxi, eta bueno, esaten aldu susto batean geratu zela, eta kanpaina aurrera doa. Gainera, bete-betean, egia esan aurten Kibia gogoekin zegoen, ja 3 urtetan gutxi produzitu ondoren, aurten gogoarekin hartu du udaberria. Ezagit, 3 urte hauetan, 3etan erroduna izotza izan duen, ekoizpen gutxiaren erroduna? Bai, 3 urtetan izotza izan dugu problemarik handina. Lehendabiziko 2 urteak, 3 urte horietako lehendabiziko 2ak izotzak etzien oso fuerteak izan, produkzioaren 150 inguru galdu genuen, baina bueno, produkzio pixka salbatu genuen, baina lehen urteko izotza oso fuerte izan du zen, -3 jetxi ginean, hor apirila hasieran lehen urtean, eta orduan bai kasi galdu genuen 100 Eta bai, erruduna Kibiaren asuntuan izotzak. Bai, beti ere, bueno, orduan izotzari beldur zenioten, eta zuk aipatu bezala ez, sistema bat aurre ikusi zenuten ezartzaile aurtengo denboraldierako, berriz ere izotza egiten bazuen ere, gutxienez plantazione batzu salbatzeko. Ez dakit konkretuko ez sistema mota da? Jartzen dugu erregadioa, mikroaspersoreak Kibiaren kultiboaren gainetik, metro bat goerago barilla batzukin mikroaspersorea, eta sistema da temperatura izotz gau batean jaisten denean 0 ingurura, 0 iritsi baino lehen martxan jarri behar du ura botatzen.
eta eduki behar dugu ura botatzen izotzak egiten duen ordu guztitan. Zenbat luzapena dokean izotzak, denbora guztian ura botatzen, izotza formatzen. Izotza formatze prozesu horrek, ura likidotik solidora pasatzen den horretan kaloria batzuk botatzen ditu prozesu fisiko horretan, eta kaloria horiek eta iglu efektua horrek nahiko izaten da vegetazioa salbatzeko. Baina ura botatzen nahi behar dugu gau guztian, urrengo egunean argitu eta eguzkiak izotza guztia urtu arte. Orduan martxa ez duten patu ere, ez? Bai, gaba batean jarri nuen, zeren goizeko ordu bat erditan, ja grado batean ginen, eta uzten badugu temperatura gehiago jaisten, beldur gera, tubo oso txikiak izaten da urarenak, eta errex izozten dira. Eta orduan izoztu bainoren martxan jarri behar da. Baina, gero hartu nintzen ja goizko lauterdi bostak aldera ez zuela merezi, lainotu zuen pixkat ere, eta jatzela jetxiko zerotik ikusi nuen, eta pixka gehiago martxan eduki nuen, baina ikusten nuen zela beharrezko. Orduan, aspaldiko partizia gau pasa baten zen. Hori da, badi urte batzuk egiten ez genula. Orduan, kibea salbatua, eta ezagit momentuan zenbat hektare dituzu ekoizpenean hola kibian? Betikoak, 16 hektarea, 8 hektarean lehengusua, Joseba, Sarrateak, eta nik beste 8 eramaten ditut. Gero baditugu bai berak eta nik beste partzela txiki batzuk, 2-3 urte ja landatuta, baina bainigan ez daude ekoizpenean, baina produkzioan 16 hektaria. 16 hektaria hauetan, ekoizpen bat orain esango bat zenun eizta esan duzu ez, oso betea dudela, orain lorea bota bar dituzte, baina boton floraltzuk deitzen duzun hori ikusten direia zenbat lore izanen den, estimazio bat egiten ahalko zen dana normal joan ezkero? Bai, gu beste urteetan, problemarik izan ez dugun urteetan, 200 tonelada ingurura iritsi gera, kalidade on bat nahi badugu. Horten problema izaten dugu fruta soberan heldu dela, badator lore asko, eta lan izango dugu bakanketak egiten. Dagon guztia uzten badugu, badekigu produkzio kilo igual asko izango dira, baina kalidade txarrako kibia, txikia esan nahi. Gustoz eta ona izango da noski, baina txikiak. Orduan, kalidadezko kibia ateratzeko tamainan bakanketak egin beharko ditu. Baina aspaldian gogorrekin ginen, olako esaten den bezala bendito trabajo. Bai, eta ezagite orain kibiarentzat eguraldia, ezagite eguraldi idorrok ongi etortzen diren edo ez? Nik oain arte hemen bertan bastan bidasoa inguruan ez konsideratzen idor daiela. Bi astetik euri pixkat egiten du. Oain arte dagoen kultibo manteinitzeko nahikoa da. Uda aldera begira badeki bestela nahikoa. Lurrak, itxurria ez dago despensarik, lurran humeda dena. Oain arte arbolak ez du sufritu. Hemendik aurrera, beste euri pixkat egiten badu, eta bidasoa lagun erregatzen saiatuko gara, behar duen guztia Uda partean, eta berra aurrera ateratzen dugun. Orduan, kibin alorrean itxaropentsu, etorkizuna du denboraldia, espero dugu horren izan dadila, eta salto egiten dugu Sagarrondoetara, Sagastietan ere izan du gara irudiak eta hartzen, eta Sagastien kasuan, ze berri ditugu? Aurten berri onak, Sagastien kasuan, hor bizkat ja 2 urteko prozesu horretan sartu gaude, bezeria dela medio, horrela 2 urte produkzio oso polita izan du genuen, lehen urtean ez errez, 0, eta urten berriro genekin teorian produkzioa tokatzen zela eta ala suertatu da, loraketa behintzat oso indartsu izan dugu, loraketa oso positiboa esango dut, kantitate handian, giro ona, oso denboraldi epe motxean esateko, baina hori ere positibo ikusten dut. 2 astetan, 2-3 astetan izan dugu loraketa tope gehiena, eta hori izaten dugu kuajadoriko behena. Hori ikusi behar zenbat fruta lotzen den arbolen eta aurrera, baina inbeste loren artean naiz 180 bat galdu, produkzio on bat izaten da. Bai, eta beti ere landaketa horietan, sagastioetan, izan duzu arazoren bat beti ere bigorea, indar askokin zela landaria, Sagarrondoa indarraz, eta indar guztia vegetazioan jaten zitzaion da fruitoen gutxi, ezagit hori oreka baina lortu duzuen. Oreka, kimaketak eta orai hemendik aurrera egiten ditugu kimaketak, arbola ostoakin dagoenen, eta aurten frutarekin ere dagoenean adar batzuk ere kentzen saiatuko naiz, arbola bere horretan kontzeko.
Hombre, ja Sagasti arboltzarrak 14 urtetara dijoaz, eta hombre, ja bere gaztetasun garaia ja pixka pasa dute, eta horiek ere kalmatzen jungo dira, ez? Eta, bueno, orain bigarren prozesu batean sartzen gara, ez naiz atrebitzen lortuko dugunik urtero produkzio polit bat ateratzen, baina bezeri hori, salto handi hori lortzen dugun pixkat bajatzen. Eta bai, ohartzen nahi arbolak ez duela, orain 4-5 urteko indarra egiten. Urteko pujak ez dira sobera handiak izate. Bai, eta kasu horretan zenbat hektarekin gabiltza momentuan Sagastietan? Bueno, mantenitzen gara 15 hektareatan, sagardo-sagarrean. Bai, sagardo-sagarra hauek 15 hektarea, horietatik plantazione bat edo hektare batzuk gaztexo direnak, ez, arbolak? Bai, 15 horietatik 9 hektarea horiek gaztegoak dira, horrela 2 urtera hasitzen ja majo fruta ematen, horiek bai aurten markatuko dute ezberdintasun bat, zeren gehiago daukate, horrela 2 urte baino, horiek 2 urtetan hasi egin dira arbolak, eta aurten lore gehiago ikusten zen alde horretan, eta bueno, horrek markatuko digu aldaketa positibo bat produkzioan espero dut. Bai, zuek zuen sagar hori azkenean sagardotegitarako ekoizten duzue, eta bueno, sagardotegietan ere kontent, ez azkenean sagardo egiteko sagarra uniz behar da, eta bertako produktua nahi du guztiak, eta izanen da urten, sagarra? Azkeneko urte hauetan, gure Sagasti horretan Zapiain sagardotegia eta Zelaia sagardotegien eskutigoaz, eta azken urte hauetan beraiek beste batzuk bezala bertako sagarraekin apostu egin dute, eta bertan sagarrik ez dagoenean, beraiei bere planak eta gauzak asko aldatzen zaizkio, ez? Kanporatera behar sagarra erostera, eta salmentak eta kalitatea eta gauzak aldatzen dira. Aurten berritzen denak irripartsu, hemen sagarra datorrela ikusiz, etorkizuna beste kolore batez ikusten da. Bai, Sagastien kasuan zenbatxo sagar biltzen ahalko duzu aurre ikuspen bat egiterik? Bueno, hori zaila da, sagarrarekin denez atrebitzen, esaten kibiarekin beste esperientzia bat daukat eta badekit gauzak ez dira ezberdintasun handiek izango, baina sagarretan, hori 2 urte esango izut 200 tonelada lortu genitun, eta aurten nire ilusioa da hortik gora ateratzea. Iritsi nahi nuke 250 inguru horretara, baina, ikusi behar. Baina, nik uste dut hori kumplituko dugun, 200 tonelada inguru horretara hurbilduko garen. Songi Lander, aspaldiko partez albiste honak ez, bai kibian eta bai sagarretan ekoizpen oparoa dugu, eta, iaz ez bezala, urte oso ona, eta jarrai dezala ez da gehiengo ez beharrik. Nekazaritzan ikusten da sekretua itxaroten egoten ikastea dela, esperantza izatea, eta azkenean kumplitzen dira gauzak ere bai. Aguantatu egin behar da eta aurrera. Bai, gero biltzeko lanak izanen dire, lan horiek lan pollitak dira. Hori lan pollitak, hori alik eta bekin organizatu eta hori gustoko lanak izaten dira. Bai, ez da biltzeko orduan ere kuidadokin biltzen duzuen sagarra, mekanizatzen hasiko zarete bilketa edo... Bai, aurten ja 2 urteko esperientzia ikusita, Sagasti handia dela ikusita, ja makina bat eskatu dugu, aurten lehendabiziko aldiz probatuko dugu, badekigu ez diogula errendimendu eguneko aterako, baina hasi nahi dugu ja mekanizazio prozesu horretan, eta bai, ja makina bidean dator eta pixkatik, saiatuko gara mekanizatzen. Songi Lander, gauzak ongi doaz, horrela jarrai dezatela, eta aurrerago ikusiko dugu azkenean aurre ikusitako kopuruak betitzen diren edo ez. Aurten ja urte bukaera aldera ikusiko ditugu bilketa iduriak eta ja betiko martxan, behar den bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko Lander azalpen hobetagatik eta ongi izan. Venga, agur, eskerrik asko. Albaitaritzaren atalean gaude eta gurekin Aritz aparizio teknikaria dugu eta Aritz, badakigu ez, lehen sektorean haziendatik bizi denak eta batipat esneko behiatik beraientzat ezinbestekoa dela esnea ez. Beraien etekin handien hortik ateratzen dute, behia jeizteaz atatzen den esne hori gero salduaz, eta azkenean prozesu bada non historian zehar denbora asko eraman duenez, azkenean urteetan egunean bitan modu arruntian jeitzita behia, denbora asko ematen zuen abeltzainari, gero sartuko gara pixko bat roboten inguruan solastea, baina jeizte prozesu hori prozesu bat da non pausuak ongi eman behar diren eta gauza asko izan behar diren kontutan, azkenean laguntzeko, etekin handiago atatzeko eta garbiago dan egiteko ez. Bai, hala da, zuk diosuna ez, txekorra jaiotzen denetik, aukeratzen dituzte txekorrik hoberenak etxean gelditzeko,
eta hortik aurrera dira dena gastuak, urteetan zehar, inkluso 2 urteetan zehar, dira gastuak, behiak esnea ematen hasten duen arte. Orduan, karo, hori da garrantzitsuena ikuluan, esne hori jasotzea, ezta? Bai. Horretarako, oso prozesu garrantzitsua denez, garrantzi handia eman behar zaio. Orduan, behiak saiatu behar gara, eta horrela egiten da, ahalik eta lasaien iristea jeisteko momentu horretara. Zergatik zeren, behiak ahalik eta lasaiago baldin badago, esne gehiago emango digu eta kalitate handiagokoa. Sartzen da jokuan hormona bat oso garrantzitsua da, oxitozina. Oxitozina jariatzen du behiak eta horrek egiten du esnea ateratzen hastea, horrek egiten du oxitozina gehiago askatzea, esne gehiago ematea, eta da dena ziklo bizioso bat, nun oxitozina horrek dauka garrantzi handia. Oxitozina horrek berak baitare egiten duna da, ematen dio behiari alaitasuna, ongizatea, da hormona bat, gizakiari baitare berdina gertatzen zaio, oxitozinak ematen dizu, ongizatea eta alaitasuna, eta horrekin transmititu nahi dut, jeisteko momentu horrek behiarentza dela alibio bat, dela eguneko momenturik hoberena, ongi jandu, deskansatu du, eta apetezitzen zaio jeisten hastea, zeren oxitozina horrek ongizate hon egiten dio, eta alibiatzen dio pixkat titian daukan presioa, eta hori ez. Orduan, egite ditugun pauso guztiak bilatzen duguna da ongizate eta orain hande moda dagoen bienestar animal horre, interesatzen zaigu gehien bat, hori baita ere esnea ongi ekoizteko eta kantidadean, ez? Orduan, lehendabiziko pausua da sala de esperan deitzen dena, edo itxoiteko salan mugitzea behi guztiak, hor itxoiten egoteko. Sala hau, saiatu behar dugu, dimentsioak eta dimentsionatzen da eta loteka egiten da, sala horretan egoteko ahalik eta denbora laburrena. Normalean, ordu bat baino gehiago, debekatu edo desakonsegatzen da egotea ordu bat baino gehiago. Hor ja, igual pixkat estresa izan dezakete, pixkat agobio eta hori. Orduan baitare bilatzen dena da sala hauetan da, ventilazioa alden aldetik, ventilatuak egotea, beroa ez izateko, koltxoneta edo gomazko lurra jartzen da abaitareankak erosoago egoteko, sala oso garbiak dira, garbitzen dira egunero bi alditan, eta hori egoera alik eta hoberen izatea. Bai. Orduan behin ia lortu du, jeiztea sartu baino lehen, egonaldi gela horretan, pixot ere jarraitzea konfort batean, eta pixko lasai jeiztera sartzeko. Orduan, gero jeizterakoan ja badakigu ere, sartzen dire gogokin, eta gero aldatzen da pixka bat ere jeizteko sistemaren barruan, esaten dena zenbatek buruko sala ordeinu jeizte makina dugun, hor pixka bat jazten da prozesua bakarkakoa beraiena, Hoize da, itxoiteko sala honetatik sartzen dira bakoitza bere jeisteko kubikuloan, hor jarriko zaie gero pezonerak eta hola, baina lehen da bizi oso garrantzitsua da titipuntak ongi garbitzea. Eta gainera esaten dugu dela hobe garbitzea lehenago, zeren askotan egiten dena da despuntatu, garbitu eta lehortu eta gero pozionara jarri. Baina da hobe garbitzea lehen da biziko eta gero despuntatzea. Zeren despuntatzerakoan, despuntatzea da titiko puntan lehortu den parafina kentzea eta horrela esnea ateratzen alizateko. Kentzen ditugu txorro txiki batzuk, ikusteko esnea ber kalitatezkoa den, nola dagoen, mamitisa izan dezaketela baldin baukagu duda, hori analizatzen da edo retiratzen da eta hori, eta esnea egokia iruditzen bazaigu, lehortzen dugu titia, eman dugun produktuarekin, lehortzen da, eta hasten da pezonerekin eta jeisten, Hor esan dugu erabiltzen dela, desinfektatu behar dela titipunta, ongi garbitu eta hori, gehien bat, beraien arteko gaixotazunak ez transmititzeko behi batetik bestera. Eta, hori erabiltzen diren produktuak izan behar dira gehien bat desinfektanteak, baina gehien bat garbitzeko ahalmena daukatenak. Eramate dute beti pixkat igual jaboiaren bat, edo espumantea direna, beste batzu da iran pulverizablea, baina normalean izaten dira produktu nahiko likidoak, ongi umedezitzeko titipuntu osoa eta garbitu alizateko ongi. Orduan jeitzea aurretik,
titiak ongi garbitu, desinfektatuak izan, eta ongi ja abeltzaina kontzientziatu dago, ez, oso hasten dela prozesua, ez, garbitasun horretan, gero, esnea aztertzerakoan arazorik ez izateko, ez. Gero, hasten gara behia izen, ez, bakoitza bere bakarkako lana da kasu horretan, eta ezagit, hor ja makinak berak jeizten du, eta ezagit batzutan gehiegi denbora goten diren, olein baino lehen kentzen diren, hori garrantzitsu izanen da ere, ez? Bai, normalean prozesua irauten du, jeizteko prozesua irauten du, bueno, segun ze behi eta segun ze makina baita ere, baina, bueno, 5 minutu inguru. Gainera, importantea da, makina ongi doituta egotea, zeren lehen igual egiten zen gehiago eskuz eta hola, baina, bueno, makina da tozte oso sofistikatuak eta egite dute automatikoki, pezonerak retiratzea nabaritzen duenean flujo falta bat edo presio aldaketa bat, eta hori da ebitatzeko sobreordeinoa deitzen dena. Sobreordeinoakin, igual izorratu daitezke titipuntak, eta, bueno, lusatzen bada arazo hori, azkenean izan ditzakete arazoak tititan, denak sendagarria eta ez da, sendatzen dira, baina bai dela garrantzitsua kontrolatzea sobreordeino hori. Behin hori detektatzen duenean ordeinoa jeizteko esnea ja esaiola geratzen behiari, gelditzen du jeizteko prozesua, erretiratzen ditu pezonerak automatikoki, eta da momentua beste produktu bat aplikatzeko behia atera baino lehen. Orduan botatzen zaio produktu bat, hemen kasu honetan ja bilatzen dugu igual biskosoagoa izatea, kosmetik asko izatea, eta baita ere desinfektantea izatea. Interesgarria da biskosoagoa izatea, zen interesatzen zaiguna da titipuntan geratzen den azkeneko gota lehortzea hor, eta horrela seiatzen du sarrera. Zergatik, karo, titiaren konduktoa, esfinterra, geratzen da irekita, minutu batzuk jeitsita gero. Horregatik baita ere, gomendatzen da, aparte de produktu hau jarri eta lehortzea puntan, behiak jeizteko prozesutik atera bezain azkar, ez botatzea kubikulotan, ez botatzea lastoan edo oean, baizik eta pixkat igual edaten egotea, jaten egotea, igual ematen badiegu baska jeitsita gero, hobe gelditzen dira hor zutik, lehortzen zaio produktua, eta behin lehortuta eta esfinterra itzi denean, bueltatu daitezke hoetara eta pixkat lasai deskansatzera. Hori da, betiko sistema ordeinu honekin, egunean bitan jaitsi bar dire behiak, behi asko dituztenak denbora asko pasatzen dute egunean jaizte prozesu honetan, eta hor sartzen daia robotak, ez? Badire geroz da robot gehiago ikuiluetan jartzen dituztenak, eta robotaren kasuan, ezakit, gomendio hauek antzekoa dire, behia nahi dutelik badak joaten dela jaiztera, ze aldatzen da? Bai, zu diosuna hori, ikuilu gehienetan, bi ordeinu egite dituzte egunean, batzuk daude ja 3 ordeinu egiten baitare, eta horretik beste pausu bat da ja robotarena. Robotak egiten duna da, jeizte ditu behiak, beraie gutxi gora berai nabaritze dutenean beharrezkotasun hori, eta orduan altzatzen dira beraien nahi dutenean, juten dira robotera eta ordenatzen dira. Robotakin, guzti hau esan deguna titipunta masajeatu, pixka bat oxitozina askatze hori eta egiten da prozesu hori egiten da robotizatua. Orduan, gure esku ezin dugu influentzia handirik egin, ez? Gero bestalde, robotaren arabera, bakoitza dauka bere funtzionamendu ezberdinak, gehienek ongi, eta bakoitza bere zitasunarekin, ez? Eta baude batzuk egite dutena predipina, jeitsi baino lehen desinfekzio hori pezonean, beste batzuk egite dute garbiketa zepillo batzukin, baita ere desinfektatzen direnak, eta gero jeizteko prozesua bukatzerakoan guztiek egite dute postdipina. Bai, pulverizazio batekin edo baso batekin, baina gehienetan esan dugu lehen produktu biskosoagoak erabiltzen direla, baina kasu honetan, nola pulverizatu behar dituen robot automatikoki, gaude obligatuak produktu likidoago bat erabiltzea. Bai, hori da, orduan, bi ezberdintasun horiek eta produktu guztia badana, nola ez, zuek albeitaritzatik saltzen dituzu, ez? Herritarrei nahi dutelekan erosi, eskuragarri dituzte, merkatuan diren zuentzat egokienak, profesionalenak eta proposenak, ez? Bai, hala da, ez dugu esan, ez dugu denbora ematen igual dena sartzeko, baina produktu haude kolorek tipo ezberdin askotakoak, bai koloreengatik, bai konposizioarengatik, azido laktikoak, kloresidrinak, dioxido de kloro, jodoak,
Eta hori da teknikariekin, mamitiseko teknikariekin ikusi ber ze baldintza dauzkazu ikuluan, ze arazoak izan ditzakezu mamitisen aldetik, ze bakteri mota dauzkazun ikulutik eta hola, eta orrun gero aholkatu produktu egokiena zure gaitzen aurre egiteko. Oso ongi, Aritz, gai garrantzitsua, azkenean abeltzainak badu ere zer esana, jaizte prozesu horretan, produktu profesionalak ongi erabiltzea eta gauzak behar den bezala egin ezkero, produktuare eta kalitatezkoa lortuko dugu. Eskerrik asko, Aritz, zure ere beste behin, Albaitaritzaren atalean azalpen hauek emateagatik eta beste bat arte. Ederki, eskerrik asko zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Miren Meokirekin gaude oraingoan, badakizue bera, Baztango udaleko hondakin teknikaria dugula, eta miren, beti ere udaberrian sartzarekin batera, beti ere egitasmo desberdinak antolatzen dituzue, eta oraingo honetan ez, okerrez baldin nago, dagoeneko martxan jarri duzue organikopa deitzen den, zuk salduko diguzu bokixo, zertan datzan? Hoi da, berriz ere dagoeneko 3. urtez, Nafarroako hondakinen patzuergoak antolatzen duen lehiaketa bat da, eta gu hortara txikitzen gara, duela 2 urte organikopa egin zuten. Joan den urtean errefusakopa eta urten berriz bueltatzen gara organikopara. Azkenean da Baztango herritarren arteko edo herrien arteko lehiaketa bat, eta helburu nagusia da ahalik eta gai organiko gehien bere isbiltzea. Bai, orain dela 2 urteko lehiaketa horrekin alderatuz, aldaketaren bat bada, zozerra ordutik ikasi duzue edo desberdin bar duzue? Bai, orain gontan neurtuko dugune, lehenbiziko urtean organikopa neurtu zen sortzen ginuen organiko kopurue, herri bakoitzean biztanleko sortzen zen organiko kopurue, ganden urtean erran bezala errefusa neurtu ginuen, eta aurten berriz organikoakin heldu gara, baino kasu hontan neurtuko duguna da 21arekiko zenbateko igoera jasan duen herri bakoitzak. Orduan igoera hortan oinarrituko gara sarie banatzeko orduan. Bai. Herriak izena eman behar dute edo Baztango herri izateagatik lehiaketan parte hartzen dute? Bai, hemen ez diegu izena emateko aukerik ematen, denak sartzen dire, 15 herriek parte hartuko dute, eta herri guztietan neurtuko duguna da auzo konpostagunetan biltzen dugun organikoa, eta kontenedorea dituzten kasuen kontenedorean biltzen dena. Orduan erran bezala, dena neurtuko dugu eta atrako dugu herri bakoitzan biztanleko zenbateko igoera izan duten 21arekiko. Bai, ze datatik ze datara ingo duzu pixkoen neurketa edo lehiaketa da? Ganden pasaden maiatzan 2an hasi ginen, eta uztailak 1 arte iraungo du lehiaketak, 2 hilabeteko lehiaketa bat da, eta erran bezala 2 hilabete hauetan jendeak zenbat organiko atratzen duen neurtuko dugu, eta hori da balioan batuko duguna. Bai. Bestetik ere Nafarro mailan ere ez, lehiaketa bera bada, ez dakit gero alde batetik Baztango izango da, eta gero datu horiek ere alderatuko dire pixka bat Nafarroko beste herriekin, o ez? Erran bezala Nafarroako hondakinen patzuergoak antolatzen duen zerbait da, bereik inpulsatzen dute, eta bertan gaude Nafarroko biztanle guztiek Iruñerriko mankomunitatekoak kendute. Deialdi hau luzatu zaie mankomunitate guztiei, eta mankomunitate bakoitzak erabaki du nola parte hartu, zenbait zonaldetan bai aukera eman dutela herriek izena emateko, eta bakarrik izena ematen duten herriek parte hartuko dute, bertze kasu batzuetan eskolekin eginen dute, bertze kasu batzuetan gurian bezala denak sartuek gaude lehiaketa hortan, eta ganden urtean bai egin zela entidade bakoitzan barneko lehiaketaz gain Nafarro maileko lehiaketa bat alderatu ziren datuak eta Nafarroko datuak atera ziren, eta hortan baztandarrak izan ginen garaile, baina aurten ez da holakorik eginen. Azkenean horrek badu bere puntu positiboa, baina baita negatiboa ere, orduan erabaki da aurten hori ezitea eta lehiaketak izango dire entitate barnekoak. Baztanen kasuan, orain dela azkeneko lehiaketan, organikopa horretan, gogoratuko du pixka zeintzuk zeinek irabazi zuen edo... Bai, erran bezala, lehenbiziko urtean organikopa zen, organikopa hortan anizko, egin ziren bi lehiaketa paralelo egin gintuen, alde batetik auzo konposta bakarrik zuten herriak parte hartzen zuten, eta beraien arteko lehia zagon,
eta bertze alde batetik auzo konpostak kontenedorea zuten herriak. Orduen bi garaile zeuden eta auzo konpostaren kasuen Aniz izan zen herri garailea eta bi sistemak elkar banatzen dituzten herrien artean Elizondoko herriek irabazi zuen. Orduen izan zituzten beren sariek. Eta ganden urtean refusa neurtu ginuen eta egin ginuen kuartelka. Pixaketak egin behar zirenez, gauzak errezteko kuartelka banatu ginuen, eta Basaburuako kuartela izan zen garaile. Aniz, Ziga, Berroeta eta Almandozko herriek. Bueno, baditu orduan lider batzuk, beste herriak lan hauek egiten duten ere, eta... Hoi da, ikusiko dugu, orai hoi da, hoi oinarri bezala hartuta, jazen bat igotzen den ikusi beharko dugu. Bai, orduan uztailan zehar ikusiko ditugu emaitzak, direlikan, solastuko gara horren inguruan, eta bestetik ere, ikusten dugu udaberrian gaude, uda giroan, berua, eta ja ardiak, unitza ardiak endua, eskilatuak, eta aspalditxotik jarri zen prozesu bat, ardi horrekin nola bideratu, eta baztanen kasuan ezakit gogoratuko du pixka bat nola den prozesua. Bai, hoi da, beruak geroz talenago heldu dire, eta normalean ardi hilia mozten zaie martxoan hasten dire jazen baitzuk, eta abuztu inguru artea itzen dire mozketan. Batzuk mozketa bakarra egiten dute eta bertze batzuk 2 urtean. Orden, zuk erran bezala, hori dela urte batzuk hasi ginen ja bilketakin, lehenbiziko urtetan sistema bat erabili genuen, eta azkeneko 3 urte hauetan, askapeko hondakin planta erabiltzen dugu. Orden hartzainek, baztango hartzainek badute bertara eramateko aukera, beren ardi hilea bertara eramateko aukera, handatuak hartuko dizkiete eta udalak bere gain hartzen duen zerbitzu bat denez ez dute deus ordaindu beharko, azken urtetan bezala, eta han egingo dugu bilketa. Erran bezala, apiriletik hasi eta iraila asmentaraino, abuztu bukaeraino. Bai, eta gero ardi horreri prozesua jarraitzen du, ez prozedurak. Jarraipen bat ematen diote eta tratamentu bat, ez? Bai, zaila izan zitzaigun tratamentu egoki bat bilatzea, azkenean, hau valorizatzeko arazoak ikusi zirenetik, lehenengo aukera aukera errexena zen zabortegian lurperatzea, eta saiesteko buelta desente eman gintuen, eta azkenean lortu dugu, ez dakit aukera hoberena den edo ez, baina momentuz lortu duguna da konpostatzea. Horren Artaxonako planta batera eramaten da, eta konposta egiten da. Osongi, azkenean, sasoian sasoikoa, eta zuek zuen lana ongiten jarraitzen duzue, eta aurrerago ere badirelikan berriak edo zozer aipatzeko egonen gara. Eskerrik asko Miren. Ederki, esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emana zuen arretagatik agurtzen gara, ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.